Orain dela 5 urte, konpromesu irmo bat hartu genuen emakumeak espazio publikoan ikusarazteko, eta hor kokatzen da mural hau ere. Dakizuenez, egin genuen ere Polikiroldegiko murala, hasiera batean, gero jarraitu dugu, emakumearen izena ipintzen kulturretxeari, parke honi, hemen dekogun ere totemak ekartzen digu gogora Arrigorriako beste emakume baten izena, eta hildo horretik goaz. Hemen mural bat egiteko asmoa sortu zenean, eraman genuen Berdintasun Kontseilura, eta bertan hausnarketa egin genuen, zer behar genuen hemen islatu. Eta horre ideia batzuk sortu ziren, eta besteak beste oso importantea ikusten genuen ekartzea gogora aintzineko emakumeen ekarpena. Eta Arrigorriaga nekazaritzarekin lotutako herria zenez, eta gainera trenbidearen beste aldean hor kokatzen zirenez baserriak, eta ikusi genuen oso aproposa emakume baserritarraren irudia ekartzea aintzineko gure herriko emakume horiek, eta gero ze transmisioa egon den, genealogia feminista horregatik aipatzen dugu. Egia esan, aztarnakekin lan egitea oso erraza da. Berehala harrapatzen dute zer nahi dugun, gainera feminismoarekiko konpromesua irmoa daukate ere, eta berehala harrapatzen dute zer egin nahi dugun eta nola, eta oso erraza da beraiekin lan egitea. Esan genuen hori emakumeak ikusarazi behar zirela herrian eta bide horretik goaz, eta joango gara aztertzen, ze aukerak dauden ideia hori gauzatzeko, eta muralak uste dugu oso ekimen potentea dela eta eraginkorra.